gure itziarko zen. Eta arek ekarri zuen honean? Da, are erregalau, harri salia, gaina hondikan horta dedikatzen. Eliza, itziarko Elizan harriakin lan eintzen behar. Eta anai harri bai bat Bilbora juntzen. Harri bat? Harri bat. Zer honek harri biski bat daka? Ez, ara lau pila. Eta altzan... Ana jaur. Bai, imozan banoz. Alkorta jugadorien atxitxatan banoz. Altzian? Itziartarra bai. Gure atxitxan arreba. Eta arek orduan, hori, bat area eta bestia zuen atxitai. Gure atxitan hori da. Eta gero atxitea zeintzen, honea eskondu? Honea morro itorri eta gero honea eskondu. Eta gero honea eskondu zen. Ia berritxako batean. Eta harria ekarri zuen. Harria ekarri zuen. Bea, esan duzu errezildarra? Ez, itziartarra. Itziartarra. Itziartarra, Ibaina Artekoken ireta. Ireta. Bitu, ze sortu, Bitu, Vale, eta arrezkioa hemen dago? No, ez, egontzan, horrerki jartzeu falta alabat emantek eman. Arrezkio nahi eskauzke. Eskaudi behin baina horietan harria. Eta zer? Horre lehen hori eman dago bazarri baten togozu. Espidien. Ez nu bazatea, zauna dira. Ez. Zer bazarri. Ze jendiak igual apustu mateako, proen mateako eman. Eta gehiago. Eta dana pikauta, dana, zeuta, hori dena liso mentzan. Eski hori interneten... Horre, azkai pikau, ezate da. Pikauta eskuako betogo. Nola kolai gabe hor dut izan. Gare baten itezala kolai gabe. Eta hoen kolakin. Hemen hori izate zen, kolai gabe la berdin nula. Nik, organizadoria, nire ati Karo, ordungo rekorrako, ordungo denborakin konparatzeko kondizioak desberdinak dira. Totalmente. Zeinek antolatzeu hori? Oain agertu organizazio batei horrez, atxa de oro. Ba, Eurrezkoa eskora eta horiek... Horrei eman, horrei eman, ez den euro, ez dakit seguro, Enduko montajeita, entzat, Bai, baina behar dana enkargatzei. Eta lehen oin 3 minutu, ez dakit nindun letueten. Lehen 5 minutuan zen izaten, 5 minutu ez da izaten. Jeitxo herrian ebiltzen zian. Eta zuk zezautu, txiki-txikitatik harria altzatzen? Baina altzatzen? Baita. Iretan urtero altzatzen zen? Eske ba, oingoa da, oin festetako organizazioa apustutan. Karo. Ja. Inor dirigez, baina dena apustu. Eta anekdotan bat hola zoze... Bai, arrabota dantzan hori da, kurioso. Zea, entrenatzeko edo aitzakin batekin eman? Eman, eta arrezkoa bi etorzen. Bai, bi etorzen. Eta on jakitxo, eta garratik ez duertetzen. Horrea, pagaina zena, handik errotaz. Zuzenian. Ez balore, dirik eta horrek da galako. Baina sentimentala. Neno, guai ez da. Maitena